Gabon Bermiotarrak ekimenan barruen, Ariñoko Bidarra Soki aurkeztu genduen, eta gaur Gabon epokan dakun ekimenak aurkeztutera etorri gara. Olentzero Maridoming eta errege maguek bueltan dakuz, eta eurekaz Gabon garaize geguaz dator. Holan, neiku programazio handize prestatu dugu herriko taldiekaz batera, holan, lera emon bitzati eskerrak herriko talde guztizeri, udalagaz batera parte hartutiarren dauzen ekimen guztizetan. Alde batetik esan, herriko koruek, Koro Rociero, Bermeoko Abesbatza eta Izero Abesbatzak ekimen desberdin ekingo dabila, programan agertuten da ze egunetan egongo dan eta non bakotxa, esan, ekimen desberdin ekingo dabila euren artien. Beste alde batetik, abenduen 21 musikigaz jarraitzute, gospel kontzertu okingu Santa Maria Elizen. Bertan, Elvis Gospel ikuskizune egongo da ikusgai, Carlos Etxaniz, Jon Imanol Etxabe, Olatxo Otsoa eta Santi Romanonen ahotsetan. Abenduen 22 eta ja Olantzero eta Maridomingigaz zentraten gara, aurton, udalak hartun daue ekitaldi zen kargu, eskerak emon bebai, Olantzeroren laguntzaileri honetan urtedanatan egotiarren horren kargu eitzen, da aurton udalak hartun daue kargu horrena, eta beste ekimen diferente bat eitzera etorri gara. Alde batetik, abenduen 22 arratsaldeko 5:00 zazpiretara, argazkizek atateko leko txubeti miningu, goiko plazan, aprobet kurso maieri gazeta batera, okitzeko umiek aukeri, Olentzero eta Maridomingigaz, argazkizek atateko, karti botateko, eta Olentzero eta Maridomingir izateko, ze opari gudaubien gabonatarako. Horregaz batera, abenduen 24 pasakailie errekuperatie pentsadogu. Holan, gugaz, eta egun guztiko ekimenak prestatu dugu. Gugaz egongo diez, goizien kietebe erraldoi txikizen konpartzie, kanta lorue, Josepa Kalekale eta Arroz Dantza Eskola, eta Dibenire Dantza Eskola bebai goizien zier erritxik ekimen diferentiek emoten. Arratsaldien, Olentzero eta Maridomingin kalegirie, Elkartasuna dantza taldea, itxaron, pargatu. Tamborradi esan dut? Goizien, tamborradi bebai okingu euren ekimena hitzen. Batzakintzo non hor falta daztela, Ez que talde asko digez eta, apurtxu bet nazditzen nahi ondino. Arratsaldien esan duten moduen, kalejiri, Olentzero eta Maridomingin kalejiri errekupera dugu, da hor, bokingu, Elkartasuna dantza taldie, Arrekatxutxa trikitilari taldie, Kankinka baratxistu taldie, Ros Dantza Eskola, Bermeoko Abesbatza, Dibenire Dantza Eskola eta Bermeoko Erraldoien Konpartza. Kalejirie ataldetik hasiko da, lehen azten zendan moduen, eta pasako da, ogongo dizek italdizek, bertan ataldeko plazan, goiko plazan, Taraskan, Erriberako plazan, eta azkenik liburutegi zen amaitzuko, eta esango txagu agur, Olantzeri eta Maridomingiri oparize bananduten jundaitze zen. Bestalde batetik, eguaztena, abendoko 27 eguaztenan, Pirritx, Porrotx eta Marimototx okinguz, hartza frontoien, sarrerak salgai dauz, gaur ja beteta egonda da fili egonda, orduan espabile, gura hasien hartun sarrerak, ostatzen eurek barik eratuko zarie, eta gero, erregitara pasaten gara, urtarriek 3 egongo da Bizkaibus Gabonak Tour, erregemaguen bizitzi Bermioko herrire, esango da autobus bet, erregemaguk egongo dizena bertan, eta hau egongo da frontoi aurrien, 5 txerritatik 8 txerritara. Eta gero, urtarriak 5 urtero moduen, erregemaguen kabalgatie egongo da arratsaldeko 6 aurrera. Aurton aprube desbardine esango da, talde partaidiek esango diez budek, urte guztietako moduen, Gurutxo Gorria, Dibenire Dantza Eskola, Ros Dantza Eskola, Gaztelugatx eta Morrada taldie, KIETB, Izaro Bikers eta beste hainbet talde. Idei esan da, apurbet, potentzizetie kalejire bize, kabalgati eta kalejire Olentzerona, herriko taldiek beti be kondutan okintze. Azkanien, beste gunen esan gendu moduen, herriko taldik ilusin asko gazdatoz, talde pilu edako eta horreri bebai etekine atarabitzagu.
beste barik, emon eskerrak bebai Gurutze Gorrizeri eta herri babesari, Olantzerori, Mari Domingiri eta hiru erregemagueri bebai, eskerrak emon, eta espero dugu herriko talde guztizek disfrutetie Gabon Bermiotarrakaz. Eskerrik asko.